Bueno, iritsi gara Legutiora, eta momentuz lasaitasuna badago, ez dugu plazan inor ikusten, baina planak proposatzeko norbait aurkitu egin behar dut. Ea nor aurkitzen dugun. Ara, badaukat biktima bat. Parkatu arratsaldeon. Arratsaldeon. Legutiokoa zara? Bai, Legutiokoa. Aizu, da honetan abil, gentrifikatu gabeko planak aurkitzen, ez dakit herri egokira etorri naizen. Bai, hemen plana bada oso egiteko. Herri oso lasaia da, baina ingurua oso polita dauko. Eseriko sinateke nirekin aulkietan? Bai, noski, bai. Etorri. Hemen Legution zer dago udan batez ere? Bueno, gaude behitu, mendiz eta gure kostaldea daukagu ere, gure pantanoa. Orduan ura eta mendiz inguratuta. Eta gaur nabaritzen dudan lasaitasun hau horrela da beti edo gaur kasualitatez? Mendi jende asko pasatzen da. Mendi bideak egiten dituzte, bizikletarekin ere ibiltzen da, jendia, estropadak egiten dira, pantanoan, egiten da triatloia, orduan, badaren momentuak gaur oso lasai, baina badaregunak jendez beteta egoten dela. Zirkuito txoren bat edo ibilbideren bat kontatuko zeniguke? Bai, baina entzun, honintza, geldituta nago lagun batekin, kafe bat hartzeko nahi badezu, berak ere daki pilo bat inguruari buruz. Baina akoplatuko naiz kafera. Zuen ondartza partikularra, Zadorrako urtegia, jende asko elkartzen zarete uraren inguruan Josune? Bai, Pastizetik eta etortzen dira, Piztinera joan barik, etortzen dira autobusian, hor dago toki bat, salto iteko eta horrela, kantera deitzen zaiola, eta pasatzen da bia, egun osoa hor, bai. Eta hola, ni bezalako domingera batentzat oso gogorra izan gabe edo, zein ibilbide gomendatuko zenukete Joseba? Nahi bozu lauan ibili, amentxe dago mendik Robledalera hor dago pasiotxo bat oso politxa, eta geroan egoteko, eta nahi bozu pizkaia mendixan gora ibili, mendik 10 minutura daria senda mordo bat eta ibilbide mordo bat oso politxak. Nik gaur uste dut aldapan barik, leunean hobeto moldatuko naizela. Erakutziko zenidakete bidea? Bai, ezer, hemendik 5 minutura oinezian. Ederto, hartuko dugu eskatutakoa eta joango gara. Hortxe, ikusten duzu, hori da lehen aipatutako kantera. Eta justo orain, mutiko bat behitu etxe artean, ero bota in behar da. Badoia. A ber, behitu, bai. Muestrarako botoi bat. Iritsi gana orduan, esan dako lekura. Bai, lehen esan duen pasio laua, amentxe amaitzen da, hemen da, gero buelta inbia da, klaro, berri do herrira. Baina amentxe juntatzen da, Legutio daukan gauzarik handixenak, da ura alde batetik eta basua beste aldetik. Eskerrik asko bikote, Legutio hain ondo erakuste arren, eta gaur ere, paseota guzti, ze gustora Legution.